Liburua demokraziaren privatizazioa, kapitalismo globala, Europa eta Euskal Lurraldeak du izenburua. Eta galdera nagusia edo helburu nagusia liburuak erantzun nahi duena da zer behar du herri batek gaur egun demokrazia gisa bizirauteko. Eta gaur egun esan nahi aro global honetan, alegia, kapitalismo globalean bizi gara, 80. hamarkadatik aurrera, eta orduan hor eman da demokraziaren privatizazio prozesu bat. Ez, hau da, populazioarena zen guzti hori, hezkuntzatik hasita eskubideetatik pasata, energiara edo garraioak edo osasungintza publikotik pasata, guzti hori geratzen ari da esku gutxi batzuetan. Eta esku gutxi horiek noski dira korporazioak, elite finantzierio ekonomikoak eta ejekutiboak, hau da, elite politikoaren parte bat. Eta orduan, aurreneko partean liburuak biztati ditu, lehenengo zatian, da pixka teoria generalagoa, hau da munduan eta nola dagoen egoera, zer dan kapitalismoa, Europak nola funtzionatzen duen kapitalismo horren dispositibo gisa eta bar, eta bigarren zatian daia Euskal Lurraldeak, hau da Euskal Herrian, nola bizi dugun guzti hori, eta ze baldintzak behar ditugun Euskal demokrazia bat garatzeko.